gaur egia esan, Juan de Lizarazu hau bete-bete inda dago, goraino beteta dago, nik ez dakitola ikusi deten lehenago, umen esposiziotan ez bada, guraso danak etortzen diela. Zorionak, eta eskerrik asko sala hola betetzeagatik. Bueno, ezagutuko zenituzten dagoeneko, gaur Clara eta Kontxeta Probanzarekin dago, beraiek izango dielako, gaurko esposizio hau inauguratuko dugu, eta behaien esposizioa izango dalako. Bertan, azalpenen jartzen du modun, aizpak, laguna, konplizeak, lankideak ere bai, kasu honetan, eta, behaiek esplikatuko digute pixka, bien arten eta elkarlan hortatik, sinergia horietatik, sortutako, esposizio edo erakusketa hau. Comentaba un poco que creo que no hace falta ya ni presentar a Clara y a Concheta Probanza, pues básicamente porque se nos ha llenado la sala de gente conocida, amigos y demás, y bueno, que entiendo que venís todos a disfrutar de la exposición que hoy nos presentan y que a continuación nos explicarán ellas. Así que yo, sin alargarme más, solo detalles prácticos. Uno, que hoy es 8 de septiembre y abrimos hasta el día 24, que estará abierto de martes a domingo de 5:30 a 8, bosterditatik 8:00, asteartetik igandera, etortzeko aukera edukiko duzue, baino egun gutxi izango dienez, ahalik eta lehenen etorri eta gogoratu, behaiek esango dute, baino artelan guztik salgai da ere, baino gero karteltxo berezi batzuk ere prestatu dituzte, etxera eraman nahi ditu nantzat. Bueno, nola hasiko gara kontatzen, azkenean gure bizitza da, ez? Gu elkarrekin ja urte desente, daramagu. Urte asko. Eta, hau hasi zan pixka bat, Clararen gaixotazunarekin, lotuta, baina gaur egun, hori da, astuta ere bai. Eta horregatik dago erderazko izenburu arte de soja de dos plazas, porque garai hartan, Clarak ezin zuen margotu beste modu batean, bakarrikan etzanda, eta pixka bat Frida Kahloren moduan edo eraran, eta horrela izan, bera ez zuen sinistun bere burua nola espresatzen, nik ez dakit marraztu, ez dakit zer, baina gaur egun bera dauka Oporton galeria batean, Art Brut galeria batean, Cruz Escanoto bere lana saltzen, baita ere uda hontan egin du Budapesten erakusketa bat, eta horrela, eta ni daramat ez dakizen bat urte margotu gabe, baina bere proposamenagatik, aurten lehenengo aldian ere bizitzan lortu dut estudio bat eukitzea, eta jo nintzen estudiora, eta zin nintzen, eta ze gustora, ze ondoi. Eta horrela daukat lortu dugu. Eta asteartean jarri genituen kuadroak, eta konturatu ginen, nola kuadroak haien artean desberdina dira, baina ez dakit harreman ona daukate. Oso garbi dago zein da bere lana, ez? Oso desberdina da alde batean, baina oso ondo konpontzen dira, ez? Eta gu... Oso lagunak, gu bezala, oso lagunak izaten dira. Eta orduan, azkenean emaitza da, pixka bat hau un acto de amor, ez? Gure artean, gure harremana, pixka bat, ez? Ateratzen da, orain zu. Bueno, ni ere oso pozik nago, claro, lan horrekin, eta gertatzen dana, ni ere, nire proiektua da, hasi nintzenean oso gauza txikik, eta edozein papelakin. Eta bakarrik posible dauka rotuladoreakin margotu, baina ja nire retoa da pixkat handia, eta guain nago egiten. 2 metro eta bider bat egiten. Eta nago, hau moitu, eta hola, moitu papela, eta ni beste aldea juten, eta guain eserita, orain zutik, kristona, baino da, un reto, eta proiektu horrekin oso pozik nago. Eta orain konturatzen zeate, honea ekarri nun, bakarri ja tamaino pixkat handia niretzako.
Eta oso pozik nago, nire aizpakin egiteko, eta urretxun. Bai. Gu gea urretxukoak, hori mantendu behar da eta urretxuk egitea da baita ere un plus. Bai, eta eskertuko egin behar dugu etxe kultura arduradunak gure lana, ez? Horrelako ematea pauso bat, ez? Hori da. Bueno, espero dugu disfrutatzea, eta nik uste galderak egiten dute, osea, kontuz. Bai. Kontuz, a ber ze... Pila bat gainera, osea, dozein nahi badezu zerbait gehiago esatea, galdetu. Eskerrik asko etortzeagatik.